ikerketa honetan ematen dizkigute erreaktiboak, kaltzio kloruroa eta sodio karbonato, Na2CO3, vale? Eta galdetzen digutena da zenbat auspeakin, txuria esaten digute dela kaltzio karbonato lortuko genukeen. Zer gertatzen da, enuntziatuak ez digu esaten zein den beste konposatua. Nik uste hau ikusita kapazak izango zartela esateko edo ikusteko hemen katioia eta anioiak elkartrukatzen direla eta orduan bigarren gatza dela sodio kloruro. Beti bezala egingo dugu doiketa, gelditzen da mol bat, mol bat, mol bat, mol bat, eta gero masa molarrak aplikatu, eta gero egiaztatu masaren kontserbazioaren printzipioa, 217 gramo, 217 gramo, eta ja honekin, hau kontrolpean daukagunean, hasten gara ariketarekin. Kasu honetan, ematen dizkigute erreaktiboen kantitateak, baina adierazita haien konzentrazio molarra eta ze volumen daukagun bakoitzeko. Orduan, kaltzio kloruro daukagu disoluzio 4 molar dela eta volumena 30 mililitro. Sodio karbonato berriz da 5 molar eta hartzen ditugu 20 mililitro. Eta galdera da zenbat kaltzio karbonato lortzen dugun. Orduan, gogoratu, bi erreaktibo ematen dizkigutenean, pentsa dezakegu horietako bat mugatzailea izango dela. Hau da, ez direla egongo proportzio esteikiometrikoan, baina egiaztatu behar dugu. Orduan, ikusten dugu bi hauen artean zein den mugatzailea eta gero mugatzailearekin jarraituko ditugu kalkuloak. Orduan, lehendabiziko gauza, kalkulatzen dugu 30 mililitro 4 molar hauetan zenbat mol kaltzio kloruro dauden, horretarako egiten dugu volumena litrotan bider molartasuna, eta dira 0,2 mol kaltzio kloruro. Gauza bera egiten dugu sodio karbonatuarekin 0,02 litro bider 5 mol litroko, eta horrela daukagu 0,1 mol sodio karbonatu. Hau da, dauzkagu kantitate haue. Erreakzioa da mol bat, hau da, bat. Beraz, estekiometria honetan oinarrituta ja ikusten ari gara sodio karbonato bukatuko dela kaltzio kloruro baino lehen, bai? Orduan, nik hemen horrela idatzi dut estekiometria bat mol kaltzio kloruro dela errazionatzen duena bat mol sodio karbonatorekin, horrekin ikusten dugu mugatzailea sodio karbonatoa dela. Eta honekin, bai, horregaitik markatu dut horrela borobilduta, honekin jarraituko genituzke kalkuloak. Nola? Pues oinarritzen gara honetan mol bat, hau da mol kopurua daukagunez, mol. Eta galdetzen digutenez, ze kantitate kaltzio karbonato, normalean masan adierazi beharko dugu, orduan proportzioa hau litzateke. Mol batekin lortzen ditugula 100 gramo kaltzio karbonato. Beraz, hemen, erabiliko genuke, hemen aipatu dudan proportzio hori, eta izango litzateke 0,5 mol sodio karbonato, errazionatzen dutenean jakinda 100 gramo kaltzio karbonato lortzen direla mol batetik abiatuta, orduan 10 gramo kaltzio karbonato lortuko dugu. Zer gertatzen da, hemen gehitu dizuet gauza bat, ez dute galdetzen. Baina posible litzateke galdetzea erreakzioa bukatutakoan ze geldituko litzatekeen erreaktorean. Orduan, erreaktorean, kasu eta baldintza hauekin, izango genituzke 10 gramo kaltzio karbonato, bai, lortu ditugunak, gehi soberan zegoen erreaktiboa. Eta nik hemen adierazi dut moletan, jakinda 0,2 mol kaltzio kloruro dauzkagula eta erreakzionatuko dute 0,1 mol sodio karbonatoaren arabera, beraz, gastatuko dira 0,10 mol kaltzio kloruro eta soberan geldituko dira 0,02 mol kaltzio kloruro. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Gero arte!